Neri gustatzen jata albaldin badot dakaten marka hobetzea, ez? Helburu, momentuz. Helduko da igual momentu bat joango naizela disfrutatzera edo beste pentsamendu batekin. Oraintxe momentuan oraindik nago hor ia hobetzen duten apurtxo bat marka eta ez badot hobetzen be, bueno, ez da urteko helburua bez. Faktore asko da, gero be tripak, nire kator pixka da punto debil tripekin batzutan, Eurixa baldin badago igual puntore ematen egosten baldin mazara, ez dakize, bueno, azkenean faktore asko dauz, edo lezinoren bat, edo, bueno, mila gauza azkenean. Nire kasuan, desberdina da, nik nire behatzi urte ditut korrika hor, eta nire marka honena da bat 52, eta hortik ez naiz jaisten, eta niretzako da, urtetik urtera itxia, seguru bat bezala, niretzako urtetik horregotia eta korrika itxia asko, garantzi asko dauka. Eta bueno, nik hobetzen baldin badet, pixkatxo bat, posik, baina lare eitxia. Nik uste dut asko hori pasatzen jakula, azte zarala fuerte mozinuakin, eta gero hori. Regulau behar da, pixkat igoeretan, eta jaitsieretan azelera, eta pixkat karrera bat gestionatzekua bastante nik uste dudala. Hori, Mirakruzera heldu alzara. Porque gainera zatozu, Mirakruzetik gero bukaerar arte... 3 kilometro edo badauz. Dira, eta heldu gora eta jazta, baina eske ez, jazta ez. Eta arko pilo badauz, uste dozu meta dala eta bat, bi, La pesadilla de todo corredor, ez da? Arkoak, zemate arko dauz, gule barren. Behobia bukatzerakoan. Dago igual jende bat hori, igual jende larregi dauen ez agobiatzen dala, gero azkenean da karrera bat ez dala hasten toki berdinean eta amaitzen toki berdinean, gero esaten duzuna, niretzako adibidez, dakan punto negatibo bada, familia eta juteko ikustera, niretzako pixkat agobiantia da, ez da egoten tokirik isaparkatzek, gestio horretarako da pixkat txarra, erreserroia dozu jateko ezak izemat, nik adibidez beti kuadriakin lehen, juten ginen kuadriako asko, juten ginen zarautzera, beti, bazkaltzera, gertu, baina Donostin bertan ez. Pixkat igual alde txarra, hori, pixkat masifikatzen dela dana, ez? Hori gu gertu bizi garala, azkenian. Emaztea eta umiak ternian juten dira. Begiratzen haber zeran junko txiakin, ez dakiz zer, eta zen, ez da hain zaila izango. Eibor bezera junitzen, presupuesto bat eman zidaten, eta hasi nintzen, sare sozialetan jartzen. Taldia itzen baldin bada, berz norre animatuko zen. Eta autobusa lehen urte esan bete, baina horrengo 3 urtetan bete da. Eta oinokan jendia be lista esperazan geltzen da. Asko ez, baina batzuk bai. Oin autobusa aurten, 60 lau. Egisa da kilometro guzti-guztixetan jendia dagoela animatzen. Hori asko baloratzen da karreretan, dauz karrera batzuk, igual meta ingurua jendia dagoela eta ez da. Oso politxa da, gainera ziratik, bai behogatik, Dorostira, ez dau ez utzunerik, eta pasada da, eta jende pila bat, danok animatzen, eta gero, sartzia horre, bulebarren sartzia, hori netzako da pasada da. Jolik ezu oso ondo, erdi ondo, ero gaizki, baina ala ere, hor urtetze jatzu kriston indar guztiak. Egisa da hori izaten duzuna, lehenengotik azkenera jendia dauela animatzen, ez dela... Eta gainera izenak esaten, zure izenak, izena dauenez, izena dorsalian, eta oso politxa da, oso politxa. Jai bat boruan hartzen. Bai korrika, bai bizikletan, lehen esan hon ikusten ez, kareko ingurutzatzen zara Eibarren bertan, jendia ikusten dozu, korrika, lehen eman ikusten emakumaretan ikusten ditu dira emakumiak, bakarrik, ez dakit, ja kontzientzia gehiago da, kirolana eta bildur gutxio edo ez dakit. Korrika, final running ez, famatu hau, azkenean, kiroz eta jente gehiago itzen da. Erreza da, azkenean. Dorsala lortzeko karrera askotan be, oin Bilbokuan be bai, 10 kilometrokoa saldu zen, en 0, dana, saltzen da, dana, orduan kiroz eta jente gehiago dau, eta, logikamente, neskak ere, gorun doia, orduan nik uste dut lortuko gutela. Ez dakit eman urtera, baina, holan segitzen dute.